Launok, ongi etorri txorienera, ostirala da, eta patrieta zigor, gaur emango izu bi aukera, ez? Este burura begira, ez dakit, zerbait bereziteko, ostiraletan saiatzen gara ni, batzutan nola enkartzitu goza bereziak, eta... Kapritxorako, errezetak, denbora gehiago ekartzen da biela, baina, merezi da biela. Bai, eta horretako, guk gaur bustan egingo dugu, bustan betea fuarekin, prestatuko dut, bai. Eta horretako, honek, bustanak lapiko normalean, 3 ordu behar izaten ditu horri, tamainan arabera, ez? Ni beti esaten duena, ez da berdin egoziko, hau? Egia? Bai, ez azkenean bustana luzia da, eta bauzka bere... Imaginatzen zan bustama dana tamaina berdina. Normalean horretik, lapiko azkarra dukana txarra da, nik iten diana, normalean ordu bete emoten diot lehengo, ataratzen ditut, hau ja bigune oten dira, eta gero beste ordu erditxo bat ero behar izaten dute hori behiratzea da, Ze bustan guztiak ez dira berdinak, eta hori nik frogatuta daukat, jatetxetan da asko iten genuen, behi ezberdinen bustanak etortzen ziren, batenak ez du ematen jende askontzako. Eta segun zema movimentu ibili duen bustan horrek, batzuk gogorrauak ero bigunauak. Bai, behi berdinarenak, bai egozten dira denbora berdinak. Azkenean giarra da, orduan, ez muskulu hori mugitzen bazu, gehiago garatuko da. Zenbat euli dauden inguruan, horren arabera, edo zenbat aldizkak aitzen dauen, da bustana alde batera eramaten. Errezetaren, mesez, laburpena. Laburpenarekin joango gara, zebestela hemen bustan kontuekin lusatu ingo zaigu eguna. Bustana gatzez eta piperbeltzez ondu eta gorritu ingo du. Hor, barazkiak erregoziko ditugu gero, eta jarraian bustana sartu, ardoarekin busti, eta saldarekin busti ondoren, egozten utziko dugu ordu terdiz gutxi gorera lapiko askarrea. Atera, haragia atera ingo diogu bustanari, eta horrekin ingo duguna olako plastiko gainean jarri haragi mamurtua, gero, fua jarriko diogu gainean, eta bildu ingo dugu plastikoarekin txorixo batein da. Hori oskaiura jungoa. Bitartean, saltza birrindu eta gorde. Patata pastela iteko, 3 giharra jarriko dugu olako budin molde batean, gero geruza jarriko ditu patata eta gaztarenak, itxi eta labera 200 gradutara ordu betez. Eta gero izango da, bustana biribilkia xerratan moztu, plantxan markatu, eta saltzarekin eta pastela hornekin lagunduta zerbitzatu. Eta, holaxe, nik uste dut antzeko zerbait egin nuela, txerria hankekin ere, holako reseta bat inda daukat, eta fua eta onjoak, lehengunen dituen onjoak ere, hemen oso ondo geratuko zen. Azkenean hori betea itxeko... Erza da, Bai. Ez dauko lan misterio handirik. Ikusiko dugu. Misterio handirik ez daukat. Joan San urtean, denboria segitxuan pasatzen da, baina Joan San urtean engen itxunez, zuken zen unolako bustana gixatua, eta nik inauen bustana gixatuak inoan soberakinekin gelditu zen, ez da nik errestan motzan haukanez, inauen olako, ogitarteko bat, edo olako sandwich bat oso onak geratu zala bai, ez? Orduan, gaurko honetan... Bai, berez, ingo duena, biribilkiana da, nik gaur erakutziko izu, bustana saltza egin normal. Baina gero bestea da, esan dezagun, buelta ematea, eta ja da, mamurtu ingo dugu, eta itxuraz bebai, argazkirako eta politiago geratuko da, eta gainera, fuaren ikutuarekin, ez? Orduan, berez bustana saltzan izango zen, baina esan dagoa, mamurtu ingo dugula, eta gero, gelatina pila gogortu ingo da, txorixo hortan, eta orduan xarra da moztu, eta ero, plantxan, hau jatetxe, esan dezagun, hitz asko esan da, hau jarriko genuke holan idatzita luze eta presio ere. Ontxe, tendentzia aldatzen dabil, Segontxe esate dutzue, bi hitz, adibidez. Bustana eta patata. Bustana, fua, patata, holan, koma, eta puntu, eta hor ja. Ontxe ja, kartak minimalista dira. Jazti horrek lau lerrotako platerak eta erueten. Beraien erresteko beraien sukaldariek gauza, bakinik hori nola dan. Tradizioz, platera hau bustana saltzan asko itxen da Kordoban, eta Kordoban soiesenean itzeten da salmorejua. Bustana saltzan, beti olako menu klasikoa, eta gero olako tortillatzar batzuk. Ikusi itxuzu Kordobako tortillak? Patata tortillak, ez. Zer, lodi horietakoa? Holan, lodi-lodixak, eta emototzue olako xafla fin bat, eta holan, etzan da moduan. Bideli. Olakoa? Bai, olakoa. Ero pizar exageratu indozu. Ez, lodixa izaten da. Ez dakit argazkiren bat aukiko den, ze egon nintzen azkenengo aldixan, hor ginen, meskita parian zauen olako baten, lako taberna famatu baten, eta han, zerbitzatu zozkuen olakoak. Eta gero, bustanakin itxen daue, tradizionala da gixatua, baina gero itxe itxuste kroketak, olako sandwichak, gauza pila bat,
zezen bustanakin, berez, zezen bustana esaten da, ze lehen, izeten ziren zezenakil, eta horre bustanakin, baina gaur egun idixenak eta beixenak eta izeten ziren. Beixena, txalana, eta erahiliko dute, gehiamat, Baina, zezenanak ez, ezakit... Hemen normalean gehien aurkitzen dana, txalana, behiana asko aurkitzen da, eta, bueno, ben zezenketaik eta hola, bueno, bai, zezenen batero eroriko da, idiren bat baita, baina hori presioan ben normalean nabaritzen da, Bai, eta, bueno, bustanak, azkenian, zigorek esan dauen bezala, etengabe dabil mugitzen ez, azkenian, eulixak usatzeko edo zehuzetarakoan, mugitzen beti ibiltzen da, orduan, isa ez daukako iperik, ze muskulua da oso garatua, da orduan, aukitzen da, giarra, horregatxiko sinatu bidabe bai, denbora luzian, ze, gero nahi duguna da, aragi hori xamurtzia. Orduan, egisa da, badaukala xamurtasun puntua, gero, egosketa hon batekin. Bai, hau nik... Niretzako beti, ia pareko jartzen ditut, gustuan, eta... niri gustatzen zaidanen, eta testuran da hori, behi masaiak, txal masaiak, eta bustana badia, ez, gelatinosoak, eta horrelako xamur geratzen dira biak, ez? Eta nik egia da, biak egiteko prestaketa berdina erabiltzen dut. Haiek ere, masaiak hemen izan ditugunean, gorritu egiten ditugu, aurrena, eta gero botatzen dizkiodan barazkia berdinak, nik normalean beti baratxuria, kipula, zenarioa eta porrua. Ez esan minotzuna, nik normalean desberdintxasuna holan itxen dutena ikusitxa osagaiak eta nik beti, ez dakizagatik igual, itxuriagatik edo izango da, beti pasatzen ditut irinetik. Nik ez? Bai, bustana eta bai masaiak beti, ez dakit, etxien auki dugu beti hau itxuria, beti irinetik pasa eta kosinazteko. Ez da biharrezkoa. Geruza handiagoa geratzen zaio, oskol kanpukaldian eta hori batzuk zuku gutxiago galtzen ditu. Nik, egia esan, bakarrik praktiko zadatasunera botatzen dudanen normalean, ez ditu pasatzen, zekindu gehiago egiten dut, eta ez dut alderin nabaritzen irinetik pasatutakoa ero gabe badago. Orduan, ez ditu pasatzen. Eta gehien bada, praktikotasun kontu bat. Bai botatzen dio, gero horri irin pixka bat dauka, eta gero saltzari, loditzeko pixka hor botatzen diot, barazkiak eta batzeko, barazkiak behin erregozita horko jarakada batxo bat botatzen diot, gutxi ez dazko bota behar. Nazi, azkenien barazki pilat izango ditu saltza honek, eta hor bai botatzen diot irina, baina bestela ez daukate oitxuraik hemen, ez txalanak, eta etxean egun ematen ditolako ego haizia eta igual irinetik pasatzen diot, Baina ez da oitxuria. Ez zekot oitxuria, normali. Betxu, aragi pieza honek dauzka vitamina B pila bat, eta zuek esango zuetxen, zetarako da ona vitamina B-a, bada, gorputzeko metabolismoan funtzionamentu honen ardura duna. Orduan, horrek itxen dutzuna metabolismoa askar joetie da ondo joetie da, B vitamina da honek, ugari bitxu, beraz, pieza ona aktibo mantentzeko eta energia askarra lortzeko azkenean. Eta bada betiko gure Euskal Herriko hemengo errezetetako bat, eta animatu gargara egia da, arategietan da askotan ja prestatuta izaten dute, eta eskatu ezean, denboraekin eskatu behar izaten da, ze ez dute izaten ja gordinik, ze jendeak ez dauka oitxurek galdu inda, tamales, holan egun berezietan, gagonak eta holakotan bai, baina ez da oitxurek eta, ni uste bustana janin bar dela. Hemen, erakutzen duzu, hemen nola geratu dian, itxatzita hemen gure bustanan sustantziek eta hoiek hartu eta oin altzatuko ditugu zerekin, barazkia botata bertara. Hartu, eta ingo ditugu, kipula bat xerratan, eta, hemen ingitut, ilargietin erditan, teknikoki esan da, ingo ditugu gure azenariok eta holan egiten ditugu ez mugitzeko. Borobildu da badaude, mozteko arrisku gehiago, ordan, erditin moztu, hau, pixka loditen badu berdin zait, ze gero azkenean, hemen, ordu eta erdian ondo erregoziko dira, ondo egoziko dira barazki hauek, eta gero birrindu inbar ditut. Ez baituzu birrindu behar, txiki moztu, eta hor bortu, bota. Baina bestela hemen, holan, ez da zetan ibili behar fin mozten, Eta lehen esan dugu ez, vitamina B basaukola, baina nutrizionalki oso interesgarrixa da, azkenean fosforua dauka, magnesio iturria bai haundixa da, eta dauka, zigorrak esan dauen bezala, kolageno pila bat. Orduan, hori da oso ona, azkenean, giarrentzako, artikulazioentzako, hori laguntzen dago ez, azkenean, sendo mantentzen, fuerte, eta horren bai igadura, purtxo bat, geldiarazten laguntzen dago.
Nik esan gehiago jamarko du, gero eta gogorra, bueno, bixanaka. Zukitzen da zuen kiroldanaki, mutil? Baina gero luzaketak ez baitu zituen ez du, Orduan, txerri bustana esaminaban, txerri bustanakin. Txerri bustana beharra dago, Bai? Bai, txerri bustana. Baina jaten da edo? Txerri bustana janiten da baita. Nik ez da jan, Oso gozoa dago, baina ez dago itxuraik hemen. Ez, baina hori arategira eta joten zarenean, badaukie pieza hori? Eskatu inbar duzu. Enkarguz? Enkarguz eskatuta nun izan zen. Gu ginen astegi batean... Baina hori txikit, hori ez da... Hau izango da, euren zati lodixena ez da helduko, besta? Ez, osoak egiten dira. Erregozi, ez da ataletan moztuta jaten. Ez dauka ezurra, besta? Ezurra, bai, baduka ezurra. Txupan behar da eskuekin eitxeko. Txupatzeko. Ez dakit nori, egon ginen olako astegi batean, eta esaten, hau txerrian bustanak eta... Bai, bustanak egin bat, ematen zutela olako animalindako janari eroiten zuten olako enpresen bati, eta ez ituztela saltzen. Baina norbaitek, bazegolan norbait lagune batek eskatzen ziela, eta ari gordetzen zizkiotela batzuk, baina bestela irterarik ez zaukatela. Baitu. Ez. Beni gustatzen gatez, harategi on batera soi esenean, ontxeni hauzo saldatu nazenez, banabil, bakizu komertzio berrixak eta... Ezautzen. Topatzen, ezagutzen da hortzen abil, mugitzen ondiokan ez dut, arategisa bai aukitxo dutela. Eta gustatzen jase da oso merkia, supermerkatu baino merkiagoa. Dau presio oso honean, zezkenean jende pila badauka da, auzoko arategi bat olan tradizionala betikua, eta gustatzen jase dauzka aragipisa pila bat. Zoi ez da hori, nahi dut, txerri masaiagoa, beti daukotzo. Nahi ditut, ez dakize ezur, beti daukotzu da, igual hori ez, enkarguz bi edo 3 egun lehen hau, baina eskenean jende asko mugitzen danez auzo horretan, dauka mugimendua da hori igertzen da, aragisa beti hau fresko eta igertzen da, eta bueno hori, nondi da bien. Jangen nituen, nun izan zen, Burgosen, ginen fria zen, oso herri polilla, oso polilla okera. Eta jatetxe batera joan ginen, eta atarazizkuten txerri maseiak ezurrarekin. Bai, eta oso xamurra, eta, bueno, zoragarria zeuden, eta zeukaten ezurra tala, eta bai ez ohitura zeukatelan horrela saltzekoak, eta nik aurreneko aldia ikusten nituela, beti, eta esan tamaina ederrekoa ziren, Bai, eta holan, saltzan? Saltzan, bai, guk hemen prestatzen jo moduan, baina zeukaten ezurra atala, eta horre ezurrakin jaten zenuen, da, bueno. Hombre, ohitura, badauka zentzua, nik esateko, xamurragoa izango da. Esate dute, nik entzun da neukan hori, xamurragoa idala horrela, ze ezurrak ematen dio baita zaporia, eta alde hori gutxiago lehortzen da alde hortatik. Hori, oi asko bezala, zuko oi asko gitzen mozuelako izter batzuk. Izterrak eikia bakarrik, edo ezer gabe. Edo ezer gabe, holan, ezurrakin edo ezer barik, bai, igertzen da orduan, txarrixan be, pentsatu du, bardina izango dela. Hori da. Bueno, hemen gerorako salda daukat. Galderatxo bat. Bota. Salda zuk egin jozu, supermerkatuan erosi dozu. Etxekoa, salda, etxetik garrika. Zuk erosi dozu. Igartzen da, koloria, usaina... Hombre, iragazita da ondo, gero estaminatik, hori estamina traputik, iragazita. Bueno, gero kontauko, sekreto txuak. Eta baina, bueno, geroz eta oiku, geroz eta ohikoa dala, jendiek salda inbiarrian, geixo eta erostia. Batzuk saltze dituzte olako, tetrabrik olan haundi batzutan, beste batzuk pastillatan, baina, bueno, geroz eta ohikoa da, jendiek ez igarotea denboria saldak eitzen etxien, baizik eta erostia. Eskenean, badie oinarrixa gixatuen dako, sopentzako eta gauza askondako, eta, bueno, holan ez. Etxen ez dela itxen asko, baina erosten dozunak supermerkatuan eta dendetan aukitzen da gatz pila bat eta eragi oso gutxi erabiltzen dabe, beraz. Aukeran. Hor betikoa badaude kalidadeko saldak, gainera, bueno, txorienekoak junginen, horre elorri zora, ezagutu genituen, oi asko salda nola iten zuten, aragi salda, kalidadeko saldak iten dituzte, eta nik ikusunean, Patri, 2000 litroko salda iteko 1500 kilo ezurdura oiaskoanak erabiltzen zituzten. 1500 kilo? Gehi, kipula barazkiak, eta ez zegoen ezer besterik ez zeuken, eta guk ikusi genuen, han tramparik ez daukate, eta egia da, bueno, presioan, normala moduan, kalidadea dagoenez, eta ainazin honek
honek oiuak erabiltzen zituztenak arrautzak eiteko, Bai. horrek oiuak hemen ekologikoan dalan nitako, hoiek gero lehen erabiltzen zituzten aragitarako animaliendako da. Ba, hoien oiuan zurdurak hartu, paparrakin egiten zituzten olako hamburguesa batzuk, eta eroiztarrakin eta dana botatzen zuten salda iteko. Salda zegoen, etxekoa modukoa. Baina, bueno, ordain duen bar da pixka gehiago, baina zuk hori pentsatzen dozu, eta presixuan eta presixuai buruz eta itzen dugunean berroa, zuk pentsau supermerkatura soiezela, bueno, zure usoko dendara, eta aurkitzen duzu alako litro terdiko botillak euro batera, hor ze hori asko puxketa sartuko daue. Erakutzen diote. Hori, kaixo, ez, azkenean Jo da gustana, gustana. Ez, gaur gustan gabe. Hori usain bat emon eta jazta, orduan, bueno, horregatik jendeak esaten dago, jo, eske bestiak 6 euro kostatzen dago. Bueno, kostauiko dauz, azkenean hori ez, oiazkoekin itxen da, eta osagaiak eta errezetia itxia da hori bebai ordainu inbida. Orduan, etxian, esposuna itxia. Patre, salda hauek saltzen dituzten, txuri aldera izaten zuri. Bai. Zeiten diote, koipea bertan izaten du, egiten dituzte gero zentrifugatu lan egiten du, eta dana nasi egiten da, eta horregatik daukate kolore zuriska hori. Honek egiten dutena da, salda hon bate zuk egiten duzu, utzi egiten duzu egun batetik bestera, koipea goian geratzen da, eta azpitik tuboa daukate, bakarrik salda taratzen duzena. Orduan, bueno, eta koipe hori, ez dut esaten txarra danik, koipe hori erabili alduzu gero kozinatzeko, ero gainean geratzen den geruza. Hola, modu industrialean jende askondako egiten, bestela ez. Niak orotzen az behin, oparitxun sostielako, olako kutsa bat horrek gourmet kutsak eta etorten diezenak osagai pila batekin eta arroz bat eitzeko. Eta etorten zen arroz bat oso kalitate honekua, 10 euro kostatzen zen arroz paketiak bakarrik. Eta gero, eta erregaten, bakitzu zintzu dien honek torre zanaiak, birkixak dienak, sukaldaitza programa da bai dauke, lan txikitsua guztutan nire zalakoek. Horrek dauke salda bat, eta esan olako aragi salda bat, litro bateko bat zan handixagoa, eta da kostatzen zen 12 euro lan. Eta zu pentsatzen duzu, arroza garesti atera bijat. Jo, baina salda zauen, benetan, etxian enjakoa, baina, super goxua. Eta gero, osagaiak irakurritxa bai, inungo gehigarririk gabe, barazkiak, ura eta elorri zelan daukazu torre zanaian kalidadekoa, presio erdian. Eta kilometro zero. Eta hori da. Irina, nik esan dago, hemen botatzen diot, koiarak bat, azkenean, ondo nasi, eta izango da, pixkak gero batuko dituena, barazki hauen koipea eta hor zurgatuko du pixkat, eta honi botako diogu oin, litro erdi gutxi gora era, ardo gorria. Nik, bai, ezberdintasun egiten duena, normalean egiten ditu danean txerri masaia, normalean erabiltzen dut ardo zuria, ero garagardoa, eta masaiak, ero bustana, nahi duzan. Eta behiana egitean, behi bustana egiten dudanean, ero behi masaiak ardo gorria erabiltzen dut beti. Orduan, honi, utziko dio oin irekin aldi bat egiten, tomate saltza pixka bai gustatzen zai batzutan botatzea, holan pare bako jarga dago hiru, horrek ematen dio zeaporea eta kolorea. Honi irekin aldi bat, eta behin murriztu duenean pixka bat, salda botako dio, tapa jarri, eta saltako lehenengo ordu bete, eta gero, hoxe, beste, ikusiko du, atal lodiano dauden, beste ordu erdi. Ordan hau, irakiten utziko du, eta patata pastela egiten jugu, naiz? Oso ondo. Eta sopa kontxe salda erabili dozunien da, sopak itxeko, oinarrizkoa izaten dana, eta lehen sopek, ez dakit ospetxarra zaukien edo txiruen jana sala eta gero zientziak erakutzi dau, azkenean dala, janari bat oso osasuntxua, koipe gutxi, kaloria gutxi, nutrizionalki bai oso interesgarrixa, ez, azkenean, eta asetu igual, ez dutzu asetuko saldak berak be, baina azkenean hori botatzen galkon arroza, batzuk besteak, fideuak, aragixa, ez Galizian oso tradizionala da sopa itxia, eta sope gaukitzea bai, aragixa, barazkixak, fideuak eta dana, ez? Osa, dana hor batera. Ni etxian beti txitxiruekin, aragi holan mamurtuekin eta fideuekin. Holan beti jani izan da gure sopa. Beste batzun etxian, nik naukan ikastolan lagun bat, bere etxian bakar izan fideona. Bakarrik fideona. Sopa fideona, nire etxian gustatzen zan sopa potentia. Hemen azkenean, txiroen kontu hori egia da, nik entzun izan dut, garai batean, zer zegoenean da, ura berotzen jarri eta harri bota, baita larruan aurkitzen duen, ez daite, zapata baten larrua zapore pixka emateko, eta, guk zorionez olako holorik ez dugu ezagutu, baina entzun ditugu, segure
Aitik amama gero gerra ondorena eta ezagutu zuten, eta holako gauza, saldati eta bota zegoen etxean. Hor, daude, sopa potentiak, onak, inan dituzuna, aragi desente botata, beste batzuk, orduan, Bauz batzuk, gorputza dukienak, hori berakatz sopa da gero, hori tabernetan egoten da beti salda badago, salda, typical salda, from the Basque Country, eta horrek, azkenean, diela gehiago, gorputza berotzeko, arima bebai berotzeko, da ondo sartzen dienak, negu partien eta. Sasoiko, egin sopa batzuk, behitu, azte artean ningo dute olako sopa, neuko sopa potente bat olan, gure harima eta barrenak betetzeko, eta gaina tripa ere beteko duela, zera sopa horrek, takizu, danetai botatzen zaion horietakoa? Bai. Horietakoa. Ese ondo. Salda! Bai. Botako diu, hoxe, aragia estali arte, gutxi hori era, badao, gure salda, eta honi, tapa jarri, zer? Nere nebak betitzen da salda, holan, eitzen ditu nian txerri masaiak edo bustana da holan, salda jartzen dau goraino, eta eitzen dau saltza askoz begeixau, segero kolagenuakin eta irinekin eta geratzen da, loditxu haua, eta gero... Eta erabiltzen du, sobratzen da... Hori, igual, pasta bati botateko, arroz bati botateko, azkenean, gero saltza hori gorde eitzen dau beti. Orduan beti. Gure errezeta ondan, egin saltza askorik ez du beharko, beharko dugu, ondo ez dut, espada, bergero... Zemuz, eskoa, ondo. Ja, hobeto, aputxo bat hobeto, atzutik. Horera, sendatzen ibili nazta. Aste guztia, behintzat hostialean jaken duituzu guanteak. Ikusiko zu, astelenin, ja. Astelenerako gongo zara, bueno. Kristoneko desberdin jatzuna. Seguro? Zopentzetan. Bueno, holako mandolina batekin, gaiu besteotako eskuekin mugitzen dena, laban batekin, kontua da, alditun eta xerra finenak hartu behar dituguna. Gustatzen tramankulu hori, Tramankulu hori gustatzen. Hau, bitu, gaur ingudan irugiar eta patata pastela, hau, egiten genuen Martinenean, eta ez da gizen lagungarria zan. Eta zan, Martinen lehen liburutik, errezeta liburuan, ustut agertzen dala. Eta gaur egungo Martinen liburuak ikusten badituzu, badira asko etxerako eta holan, baina bere zukaldaritza ikusten duzu, eta hau zan, berak orduan Michelin izar bat zeukan nian egon nitzenean. Eta hau zan, orduan zan top, baina gaur egun ikusten duzu pastel hau eta zatozu, bueno, bai, ximaz goxua dago eta hori, baina ez daukaz zentzuriko lako, ez duz imaginatzen horrelako jatetxe batean horrelako zerbait ataratzea. Baina, bueno, hori da, denborak aldatzen, hau izango zen, ni honitzen, 81 erortik. Bai, tendentziak bebai aldatzen die, jendeak lehen zaukan oitxuria kosinatzeko 3-4 gauza, da, ontxe geroz eta geixau kosinatzen da orduan. Bueno. Etxetan, ez behintzat. Orduan etxetan kosinatzen zen, eta gaur egun ez da kosinatzen. Bai, egisa da, baina gaur egun egisa da kosinatzen dira beste gauza batzu. Igual, barietate gehiago ez dakit. Igual ja estie kosinatzen hau lan, bustana saltza, baina jendeak itxe itxuelako... Pizza? Bueno... Ez da hitz. Baina, bueno, kosinatzeko... Ni positibo, nahi. Eta nahi du pentsatu jendeak kosinatu merdu. Hola gustatzen gat. Segundo, Patri. Hau guk bere zeiten gendun horrelako budin, horrelako ontzi batean, karratu luze batean. Honi, gurina emango diogu, eta gero jungo gara, irugiarra jarriko diotolan, alkondara, holan erderaz esatezan, enkamisar. Alkondara jarriko diogu. Gurinez, gurina bota, ontzi bat. Gurineztatu. Egingo du, gehien bat, egia da irugiarra, koipetsua dala, eta irugiarrak, berez, hasi da dantzan, egingo duan agara pasatuko dut. Nire ondora, ekarre. Hori, bueno, lasai, piniko dut, hola, tak. Kontrolatu. Eta hemen, orduan, asmoa da, hartu, eta horrela, geruzaka jungo naiz. Xafla desberdinak itxen. Hola, mitu, utziko du, azpian. Milorri baten bezala, baina patotana. Hemen luze geratu behar da. Zegero hau zer jungo da? Tapatu ingo du. Orduan, oinarrian pixka jarriko dio horrela, eta jungo gara dana biltzen, hartu, hemen pixka bat, tak, hemen beste bat. Eta horrela, inguru guztia jarri horte. Ondo. Kosinatzeko garaian bebai, zen esan duzu, gehiago geroz eta gehiago kosinatzen da, edo geroz eta gutxi hau. Baina,
haragisa kosinatzerako garaian, gaurin bidegun moduan, gauza batzuk hartu bide kontuan. Ze, geroz eta ohikoagoa da, ez, lehen esan dut, ba, igual, gixatuak eta bustana da, holan, txerri masaiak eta geroz eta gutxiago egiten die, baina geroz eta gehiago holan janari gordinak, tartarrak, karpatxoak, ez dakize. Eta orduan, horrekin bebai, kontu zauki da, haragisa kosinatzerako garaian. Holan, gordinik janleiken haragisak, izaten dien, normalian, behiana, idiana, txalana, eta naiz eta hemen oitxurarik ez egon, arkumiana bebai, bildotzana. Bai, bueno, Hemen bai, gero oitxurarik- nik itzen gero. Bai. Segundua, Patri, Esan. irugiarra beteta, eta oin, ingo diogu patata horrela geruza bat azpian, Bai, eta gazta. patata geruza bat, piper beltza, gatz pixka bat, eta gazta eta gurina. Eta horrela jungo naiz, Geruza geruza desberdinak fin bat, itzen. eta hemen bi atal gurinanak, eta Dietarako. ez da dietarako, hau, ez da dietako, no Ez, esatu ez. dietako dala. Urtarrien gabizen ez da. Ez da hori. Eta hemen berriro patata. Eta horrela jungoa patata, gatza piper beltza, gero gazta, gurina, patata, goraino iritxate. Oso Hey. no. Ez, ba hori, bueno, azkenian aragisak eta, ba, bueno, behianak, dauka bakteria bat ditzen dela E. colia, eta orduan hori normalian azalean egoten da. Orduan, kosinatu inbida, ba, hori momentuan, ba, azpizun bat, eolako txuleta bat, eta... Azala esaten duzunen, geruza kanpoko geruza, Bai, ez kanpoko azala, geruza. azala, ez, bai. Ez. Vale, Beixan bai. azala, Ah. ez. Bai, bera, kanpoko geruza hori. Orduan, bueno, ba, tartarra eta olako gauza gordiak karpatxoa iken dozunean, bermatu bida osasuntxu egotia eta kanpoko geruza hori, ba, ez egotia. Aragisa, gaztie, izatia. Hor, ez? bueno, gaztia zarra, baina hor bai, kalidadea, Patri. Bai, Hor- kalitatezkoa hor, osea, izatea. tartar bat iten duzunean, izan behar da, aragi Bai. ona. Eta gero, bueno, inoiz ez, aragi xeatuana erabili gordinik jateko. Osa, aragi xeatuana itxen da azkenean, ba, aragi pusketadanak sartu, hori xeatu, eta azkenean jaten dozu. Gaineko geruza, barrukua, ez dakize, zuntzako bai, puskatu itxen di, orduan, bueno, ba, ez da asko gomendatzen. Ez da gomendatzen. Eta, inoiz ez, oiaskuana, ze oiaskuak azkenean, ba, bueno, ba, beste bakterio desberdin batzu ditzu, eta ez da kulturala, oiaskuan aragisa gordina ezin da jan, ze azkenean salmonelosiakin bebai oso lotuta dau, txerrixana, hor, batzuk esan dutzue baiet, beste batzuk eset. Nik txerriana jan izan dut. Nik jan izan dut. Gutxi egin da. Izaten bada olako iberiar txerri bat ona kalitatezkoa, nik gordinik beholan, ez gordinik, baina Sekretua eta olako gauzak, itxen dozunean plantxan eta la roxa kolorekua, holan la roxa argi kolorekua, nik hori bai jan izan dut, eta noizbait Instagramen, osea, lozu jan hori geixako kozina hori da, ba, bueno, kalitatezkoa bada, ez da hain biharrezkoa, ze horrek aukileike trikinosia edo hepatitisa, Baina gaur baina, egun- bueno, gaur egun bebai oso kontrolauta dauden dago kontrola Europatik. guztiekin, Bai. ba, ez dut uste, nik olako hori, eta, bueno, hemen badau Euskal Herrian baduko Euskal Txerriakin ikusten duen ekoizle bat, eta aipatu nizun, mengo txuleta daukala, ondua, txuleta ondua txerriarena, Bai. eta lodia eta jaten du, beste txuleta jaten du moduan, erdia gordinik. Jo. Goitik eta betik egin da, eta erdia gordinik. Ba, Eta pentsau. zoragarri dago, zoragarria. Egongo estaba. Bueno, eta ontxe, Nik azken geruza, vale, patata, jarri diot, danetan, prestatu. patata, gaztaia, gurina, hemen azkenengoa, honi gatza eta piper beltza, eta gero izango da, estaltzea, ba honekin, irugiarrekin, pak, hartu, este zuko bat, hori zeuntxe galdera baten biotzut. bota este bat, bota. Zein bota da, aldera. esan dozun, azkenengo gezurra. Nik gezurrak, Nik bat harrapo dozut. txantxa, baina horrek die Ez dut gezurro gura, ona. ez dut gura, Vale, Ba, salda hemen, esan kontatzea. nik eindakoa, salda izan da pastilletakoa. Baina, bueno, Patri, esan gezur, bueno, holan, txantxatxo bat, gezur txikitxo bat, ez? naita, gidoian geneukan, horre, jakin da horretaz hitzein barro denuna, naita, bestela ni beti salda erabiltzen dut, Bueno, ba, zientziak esaten dau. Gabera bi 200 gradutara ordu bete. Zer no? dino zientzia? Ikerketa zientifiko batek esaten dau. Ba, bueno, media moduan olan, gezur bat eta bi esaten ditugula egunian. Bakarrik! Bakarrik, zuk geixa esaten duzu? Entzun izan du jendeak gehiago esaten Zu dituela. gero, zuk, zure umiei. Hola, gezurrak ez diela esan bier eta...
Eta nik berai izaten, beraien aita dala munduko azkarrena korrika egiten mendiak lehenen igotzen dituena, eta ez da, nire semean naukate, holan, jureita da, gero irakasleak gana juten gara, eta ze histori kontatzen izkezu, gure aventura die danak, otxoak eta tigreak inda, bitxau, tigre batekin ez, hau, marka domingo, hau, tigre batekin ez. Benetan ez dut oso hori? O imaginazioa lantzeko. Bueno, bat izan zan, baina esan tigre izan, baina, bueno, gezur txikiak. Bai. Bueno, Patri, bai. Gezurren kontuekin jarraitu baino lehen, ze bestela, oin, ez daukate zer diteko. Ala, behan daukat, hemen... Egi bat kontatu orduan. Egi bat? Bale, orduan falta, hau egosita dagoenean etorriko gara, mamurtuta eukingo du, ingo itxuguna da, epelean, hau bai dala garrantzitsua, epelean ez, beroan ez erretzeko, bustanai ezurretik aragiak enduko diogu, eta ero fuarekin bildu ingo dugu, eta txoixo bat ingo du. Eta, bueno, patata inda izango dugu, eta jungo, jarretiko. Eta gezurtxo batzuk kontatuko ditugu. Txikia. Hemen, bustana ja, utzik, ematen du hemen saiak pasatu diela bertatik gero. Saiak igual garbia utziko zuten. Hemen mamurtua, eta ero indudana da plastikoa, sukaldeko plastikoa jarri dut, oe bat, eta hemen jarriko duguna da, horrelako espatea, hau foa da. Hartuko foa jarriko dugu, eta esan dago hemen onjo batzuk ero bikain geratzen dira, Patri, hartuta. Foa eta onjo batzuk, maspasa batzuk. Maspasak ez. Baina kombinazio... Maspasak ondo geratzen da, Hori bebai, gezurra da. Gezurretaz eta gabizela. Ez. Eta, maspasana beretan ondo geratzen dela. Eta hemen bestaldetik pastela ere, dagoeneko egin daukago, atara dugu, ostu da, eta erori moztu ingut, eta, bueno, plantxan egiteko asmoa daukat. Eta zelako kombinazio hona, behitxu zuek, hemen zelako ondo usaintzen dagoen ez dakizue, arabixa, foa, irugiarra, patata, saltza, hor birrinduta, gazta, zure... Hemen aragi saltza konzentratua hau badala oso goxua. Beraz, bai, gaurkoak goxua egongo da ziur. Eta gezurrak, bai, gezur kontuak ari ginen, bai. Bueno, nik gezurrak eta esaten dutenean da, bestiai mina ez itxeko, ez, azkenean, bestiai mina ez itxeko normalian, eta estrategia moduan batzutan, ez? Adibidez, ez dakit ze adibide jarri, ez? Baina, ez dakit. Nun baitxera soiezela eta zuk ez tozu nahi zure bizitzan informazio eta emon, ez da zu, ez, mendikuan egonaz. Igual, bestiai ez jakolako interesatzen zu, ez dakit, ibilizela beste lekuren baten, o... Zaudenean beste mutil batekin zurek izona izaten dizu, medikura juntzar, ez dut ulertu. Ez izan tuntzen. Bai. Ez, gudot esan, norbaitxai ez dut zula esagutzen. Zure bizitzako lan esplikazioak da esemoteko. Nik, gezurrak eta lan esaten ditu, umiei, bueno, gezur txikik, ne holan bromatak gehiago, broma, gezurra, broma, baina umei batzutan, hori bai, guk esan ez esateko gezurrek, baina gero umei batzutan, bai, engainatu inbazai, sentitzen dut, ez dago ondo, baina batzutan gezurtxoak, txikixak. Minik egin gabe, horrek esate ditu, baina, bueno, ez da gezurra hau zoragarri da, hola. Zago karamelua, Txoixua, bueno, igual. Txoixua hau, oskailuan sartzen dugunean, egiten dana da gogortu. Egiten da, azkenean hor bere gelatina guztia eta gogortu egiten da, eta geratzen da hola. Bitu? Kustu duzue? A ber. Horrekin? Bai, trinkua da. Trinkua da. Emate maizu golpeat, mi egiten du. Orduan, ingo duguna da, asmoa da, hau hartu, moztu, horrela, eta hemen ikusten duzu, foa nola erdian geratzen den, eta oin, ingo dolako zerra loditxotan moztu, eta plastikoa kendu, kosinatzerako. Komen izaten da, plastikoa kentzea. Komen izaten da. Hauek, plantxan ingo ditugu, egurre emango diotu nien, eta hori. Eta, bueno, gezur kontuak, Patri, gezur txikik, eta mina zitzeko. Nik uste dut. Ez que batzuk ero itxen dagoe gezurrak mina itxeko, ez dakezo, ero bada hauselan. Baina, bueno, nik pentsatot hori ez, ikerketa zientifiko honek esaten dagoena, egunian, bat, bi, hiru gezurren artean ibiltzen garena geixenak izango diela gezurrak, olan, txikixak, eta... Zaten da, gezur erruki horrak. Hori da, ez da itzarra. Gustatzen zait, erruki horrak hori. Bai. Bueno, holako egite itxugu. Behitxu zelako politxak geratzen da. Geruzaka, eta hau, orduan, asmoa da, ingo duana da... Bixak plantxan.
bia plantxan, lehenengo ingo bustana, Bai? hemen, txak, txak, bueno, eta bitu. Beitu. Eta hau, gorritu bat, Polita. horrela bildu, eta plater bat, hau, doa, hemendik platere da, Patri, Hau, zeituan. azkenien kozinauta da udana, orduan izango da buelta eta buelta, ez? Gorritu bat eta berotu bat emate honi, ez dauka Ze, holan. hau, holan minimalista aldera, Hauxe, baltza, bai? hauxe. Honi, buelta eta buelta, eta esan dakoa, betegarria zuen gustura jarri. Pixkat, hemen moldatzen joan altzarete. Baina, fua oso ondo geratzen da, eta maz pasan eta nik esan dizuena, sagar konpota bat ere, honekin ondo geratuko zan, gaztaina pure bat, legunean gaztainak ingen itxuen hortan, gaztaina olako pure bat egin da bebai ondo geratuko zan. Igual fua daukan ez da holan patata eta apurtxo bat, Suezian da jartzen dituzten moduan aragi bolako lan marmelada puntu apurtxo batekin bebai, ez? Holan, sustotxo bat, oiaskoak saldai bezala. Hori da. Bueno, hemen, zuk bigarrena, pasta daukagu, gero. Bai, pasta Genaro erara. Nor zen Genaro? Pasta honen sortzailea. Julenen osaba Genaro da. Bai. Benetan, Julenen osaba Genaro da. Ditzen da, bitxo, berak esostan emon errezetia. Ez da bere omenez, baina, bueno, berai omenaldi txiki bat aldotza guein, bai. Lengunien Julenekin hitz egiten da, bai, nire osabaren errezeta bat prestatu behar du. Aitona edo osaba? Osaba. Osaba. Osaba, eta nik, bai. Genaro era, eta nire osaba Genaro da. Bai, zera. Bueno, eta hemen gure saltza birrinduta eta fina. Gainetik. Betxu, gainera holan fua izkutatzen dago orduan, ez dakizu sorpresia eramango dauela. Hori da. Ona. Eta hemen daukazue, asteburu honetarako, horrelako, errezeta mundial bat. Patata frijitu bateguekin, patata pure batekin ere, zoragarri. Gure bustan betea, patata eta 3 bihar pastelarekin. Bitxu, aurtengo izango daia berandu, baina datorren urteko gabonetarako, aurtengo 2023ko gabonetarako. Urte betetze egun baterako. Eske, zurea pasatu die, baina ez dakit. Bai, den izenak. Bitxu, ikusu zerrei. Otsaiak 12. Bueno, hau, honek jende askontzako lana handia dauka. Lana, berez, horra ziren, bustana nola iten den erakutsi dizuet, bustana inda bakarreko lan zoragarri da. Hau izango zen beste gozat. Zego xua. Gaina, dana ja. Hau netako. Alde horti... Oso goxua benetan. Eta nik ontxe pasta bat ingot, bebai, astebururako aproposa dana, baina, hau da, denbora ukitzen baduzue, eta nire izango da, titau baten itxikoa. Eta esan dakoa ontxe pasta baten bidugu, titau baten. Zuk luze indozunez, nik motz? Venga, hasi. Lehenengo pasta jarriko egosten, bitxartian sartagin baten olixua botako eta antxoak berotu ingo ditzu desegin arte. Berakatza eta tomatia gehitzu, saltza bat inarte eta albaka bota. Beste sartagin baten ogisa laukitan frijitzuko oregano apur batekin eta gero pasta saltza horrekin eta ogi txigortu batzukin zerbitzatuko dugu. Bentxe, lehenengo gauza, espagetiak barrura, holan denbora gixen erungo dauena. Jarriko bai, olixua, apur bat, berotzen, eta bitxartian sartagin hau wok hau bai. Berotzen apurtxo bat, olixo apurtxo batekin, eta gero ikusten duzu antxoak, horrek emongotza gazitasuna eta bisitasuna gure pasta platera. Iza ikusten duzu moruan ontxe gehitzuko itxugu, eta segitxuan desigin nengo die. Haukat, egurrezkoa, honek sartu behar ditut. Amigo. Zela gero esti ingo. Adagun. Oso ondo. Bueno, Genaro bai, gure gidoilari Julenen osa Genaro da, baina Napoliko patroia ere Genaro da. Eta bere omenez ero omen da errezeta honen izena. Eta, bueno, ez da inundik. Julenek putaneskan antza hartu dio errezeta honi. Antxoa deuskalako, baina hemen olibak falta dira. Hori da, putaneskak
izenak bera niko esaten du, horra, gehien pikante egon behar du, bixia egon behar du. Bueno, hemen pipermina ekarri oso pixka. Bueno, orden bai, orden urruti ez da ebili, berak hor hartu ditu. Baina, bueno, egia da, honek ona daukana da, erresa dala, eta nik antxoana, egia da, Italiako errezetetan, antxoak horrela pastari botatzea, eta gaina ikusiko zuen desegin iten dira ere, erabat, eta saltza bat egiten da hor, bueno, ohitura handia daukatela, eta guk ikasi genuen hau, ez da, getariko, naiz goratzen, konserbera batekin eroin genuen txoriene bat duela, 6-7 urte, naiz goratzen zein izan zen, eta hor erabili genituen nik aurreneko aldiz, pastarekin antxoak, saltza egiteko, eta, bueno, zoragarri. Hori bai, horrelako errezetak egiteko antxoetan bagizu, badaude batzuk, goi mailako, kalidadekoak osoak, handiak eta, oie, zoragarria daude bakarrik jateko, baina horrelako errezeta batean badaude merkexaua direnak eta horre juten die apurtuak eta antxoak ez daudenak hain politak, xerrak. Bai. Horrelako errezeta bat egiteko, hobeto da antxo horiek erabiltzea. Ze presioan, azkenean zapore berdina emango digute, eta presioan nabaritzen da, eta pena bada, antxoa ederroiek eta horrek platerian oliba olio pixkatekin jana aldituzunak, horrek hobeto jatea, plateretik eta ez horrela txikituta, ez? Bai, asko zu hobeto. Hemen nik ezagutzen dut dago enpresa bat, etxe-etxuna ondarrun uste dagoela, ondarrun espada, mutrikun. Eta hori txeitxuste, Euskal Kostaldian, eta hori txeitxuste horrek antxoak bildu, eta holako pasta bat, Beraia pasta egiten dute? Bai, eta aginak garbitzeko pasta horra olako tubotxotan, saltza itxuste, eta orduan hori da, antxoa bez, platera kosinatzeko. Ze bakitzu, konzerbera asko eta euskarrikuak, baukie jatorrixa Italian eta. Eta, bueno, familia italiarraia etorri zila hori dela, aspaldi, ez? Eta orduan, bastakit, horregatik izango da. Hemen antxoa ja desegin indogu, eta berakatza botako, berakatza bi aletxo, lan hau bixi geratuko da, berakatza, antxoa, pipermina. Bai, egongo da goxo-goxo. Eta gero tomateak bertara bota bituzu, txari tomateak? Bai, eta orduan zu bizixan, egongo da, gulako saltza bat bihurtzen, tomate saltza holan bizitxo bat. Oso ondo. Bueno, hemen, dauzkago jarri izkigo, Julenek atari izkigo, badode horre jendeari, bala pasta zerbait, irekiten duenean, gora egiten duela hori apar hori ataratzen zaiona da. Bueno, hori egia da, truko batzu jarri izkigu, nik egia esan, ez dituzu betetzen. Bota dituenak ez dit batek ere balio. Bai entzun da, bueno, egurrezko koiarana eta hori entzun da dukat. Lehen aldiz entzun dana, olioa igurtzea lapikoari iskinetan. Benetan? Bai, horrek ez du, olio txorrota botatzeak bai egiten du, urari, pasta egosteko urari olio txorrota botatzea bai egiten du, aparra gutxiago botatzea, baina igurtzea holan, ez dut entzun zero. Eta gero, bueno, kasolaren temperatura kosinatzea, kontrolatzea hori nik etxain dugu, ikusten modu gora doala ez da izan, jaitsi egiten diot, eta listo, hori, nik uste zentzudun kontu bat dela, eta hau oso parregarria da. Urari izotzale bat botatzea. Izotzale bat? Karo, horrekin aparra, hombre, horrekin lehenko eta behin egosketan moztu ingo dozu. Orduan normala da modua. Ura ukitzen oso gotza edalontzia bat botata, Baita, baina ez dauka zentzuri, hemen egosketa denbora guztian behar du, ez dugu, ez da babarrunei, badakizu babarrunei, garbantzuei, daulakoai, nahi izan ezkero, salda loditzea berea, ez, bueno, arderaz, sustua ematea esaten da, sustua ematea. Hor diten duzuna da, fina badao, urrotza botatzen diozu, eta gelditu egiten duzu irekin aldia, berriro azten danean, ale batzuk, garbantzuanak, babarrunenak apurtu egiten dira, eta beraien almidoiak loditu egiten du saltza. Hori bai, baina hemen pastan ez dugu behar, mosketa ez dugu behar. Orduan, bueno, olioarenak funtzionatzen du, olio pixka botatzea, nik etxean oliorik ez dio botatzen, baina bai egiten dut, zua kontrolatu egiten dut, bizi-bizi izanen bari, bederatzira izan beharrean, 6 eros aspira, hau da, irakiten daola, baina parri bota gabe, eta listo. Eta listo. Eta listo bebai, behitxu, errezeta hau da, zehose izen dela oso askar, pasta egozten da bitartian, ogisa... Ogiak atarako izidu papel gainera, Patri? Bai, atarako zazu, mesedez? Bai. Ogisa, listo, hemen txebaik jarri ditzugu. Olisa purtxo bat, antxoak, esan dakua, berakatza, ontxe tomatetxuak, hau, pasta egozten da bitartian, izaten dira normalian 7-8 minutu, pasta markan arabera, eta ontxe ja, tomatiak
bueno, erdi dauzera, gehitzen jako albaka apurtxo bat, eta tomatia juten die, hori, bigun dauzela aprobetxatzen, Aportu ingo itxoz. Zapaldu apurtxo bat koiariakin, euren, elixirra, nektarra barruan daukien hau, likido oso goxua, nahazteko. Zeu zaila daukagun, gaur txorienek egiezan sudurrak dantzan jarri izkiu, gaina alde honetatik, eta ez da gezurra hau, egia da, gaur gezur bakarra onda, txantxa izan dela, salda enuen nik egin, baina egia da, egia nik etxean salda, normalean salda erabiltzen dut, hemen salda egitea, etxetik ekarri behar dugu, bakitu azkenean kotxea mugimenduarekin, eta beti zerbait aterako zala, eta bestela, saltza aukeran, salda bat egitea, gauzan dirik ez da kostatzen, osai guztiak, lapiko askarrean jarri, itxi, eta hor dut erdian, hor dauko zue salda bat, ezurrak, arazkiak, nahi duzuena bota. Eta hau, zigorri sobrau jakon, hori, txerri bustana berriz, txal bustanan saltzia, pastakin lotuta, oso goxua. Zoragarri. Bai, hau zelan doia. Ni guztu horrekin dago, dienek, ez? Botako itxu tilatura matematitxatxita, hori, gaztekin jo, ikasle pixuetan. Egia ekarri zuen marka... Esto barrapatzen bat, ez? Hau, horrena, holan, betikoa. Nola duzu, nahi duzu, berorrek? Amonan estilora, ero aldente? Aldente. Minutu pare bat gehiago, holan? Niko rutziko nuke beste urpixka bota eta hemengoa hor beste irekin aldi bat. Hemen ekarri dut. Eta... Ere, koiaratxua horretako prest. Eta, adi, hemen, bagizue pastarekin eta gatza eta beti egosketan da hori, kontu izan, errezeta hontan antxoak... Gatz pila badauka. Gatz pila badaukatela. Eta gero gainera pastai normalian, gatza botatzen jako parmesano gazta, orokorrian, eta parmesano hau bai, gatz pila badauka. Orduan, horretako bai, kontu zibili bizarie. Hau, behitxuko, nik probauko dago. Probau. Nun izan zen, nik uste horrena pasatu inziela. Italian izan zen, ez, Maltan izan zen. Alberto, atera zidaten pasta bat, pasatu intzan. Aldente, bai, hortzak ondo ez badituzu, enpasteren batero apurtzeko modukoa. Egon zan, kurruskari, oso kurruskari. Bueno, bai mentxe, pasta gehitzen goiaz, eta lehen oreganua aztuin jato gixai gehitzia, beraz, hemen botakotzat apurtxo bat, pipermina be bai. Hala. Nola ez? Eta, ontxe? Plater sakon bat, eta gero, zerbitzatuko dituguia azkenik gazta biharrian, hemen saldu notzuen txorienen, normalian orokorra da ez, baina pasta laguntzen danean aragixakin. Arraiakin da ez dela gaztarik ez? Hori da, aragixakin gaztakin, eta izaten bada arrainakin hogi birrindu eta perrexila, normalian. Eta berakatza edo olako saporiak. Itali, hori ez da razio bat, ala? Hau, ez da razio bat. Holan hobeto, fum! Sartaia berta. Ez. Alesek esango zuen moden. Raziokoa. Onda razio bat, fina. Tomatetxo batzuk, kontxe garbitxuko dugu. Politxu usteko. Bai, trapua daukat. Tomatetxo batzuk hartuko ditugu. Hau, garbitxu. Pasta edon nola jarrita ere. Tomatearekin bakarrik. Zora harri. Bitu zeuna, holako. Hogi pusketa batzuk. Albaka ostotxo bi. Eta gure pasta Julenen osaban erara, San Genaro erara. Eskerrik asko. Hemen ogia ez da ino hartuko. Bueno, igual, lehengo pastia, tomatetxo bat, holan zapaldu. Pikante egongo da? Bai ez, nuke. Emozionatu ikusi gizu gota den. Ez hain beste behitxu bintxe tomatia, eta hoixa. Eta honekin, aste honetako bat bukatu ditugu. Hau, oso nada dago, eta astelenean, txorienera mesedez. Agur!